Egin ditugu azken amairu urteak, jolas garaiak oso motzak ta konpematika luzeak, igekabe gabea, penkotago betea, kompetentzien kalteak, hotza tristura ematen digu, eskola atziruzteak, hotza tristura ematen digu, eskola atziruzteak. Irurekin hasi ginen, orain 16 gera, pasa ditugu 13 urte, irakasleekin batera, batzutan aprobatu, besteak kezkatu, horrela gora eta bera. 13 urtez bizitu dugu, baina orain bukatzen da. 13 urtez bizitu dugu, baina orain bukatzen da. Atxerapen hasi ginetan, egin dugu beti gora, iritsi gara debratxe laura, bukaeraren albora, ikastora amaitu, bizitzari jarraitu, asko heldu dago gora, naiz eta hau bukatu zaigun, besteren bat hasiko da, naiz eta hau bukatu zaigun, besteren bat hasiko da.